hori egin behar zuela esan, eta egin egin behar zuela. Horren sari edo, eman zioten protektorado baten ardura. Bohemia eta Moraviako protektoradoren ardura. Txekoslovakia, esker bate kokatzen dut bat, ez da? Eta orduan, bueno, naziek bere lurraldeak eskuratu ahala, lehentasunezko bihurtzen zen horiek konsolidatzen. Eta konsolidatzeko konzeptu klabea germanizazioaz. Ba? Orduan, lehen da, Heideritzik eman zioten agindu hori, eman zioten zonalde hau germanizatu. Eta du liburua, gutxi gora bera horri buruzkoa da, zein zen tipo hau, zer zepe esan zuen, zer gauzak egiten zituen, eta zer egin zuen hor hil zuten arte, hor bertan egin zuten komando batek, eta para, liburu hori hori zuen akurri, desgarrega. Bueno, kontu bat da, tarteka hor galduta liburuan, parrafotan galduta, agertzen dala, elementu bat inoiz garrantzirik izan ez duena, ez da garai hau aztertzen denean ere. Eta ze hizkuntza politika eraman zuen Heideritzek Bohemian eta Moravian. Ze elementu jarri zuen abian germanizazio hori benetan gertatzeko. Bueno, pues, irakurri ikusko zuen, aber esagutzen dituzuen. Bat, alemana bihurtu zuen ofizial. Ofizialtasuna eman zion alemanari. Bi, gobernu titerearen lan hizkuntza bihurtu zuen. Bi. Hiru, hezkuntzan debekatu egin zituen unibertsitateak, lehenagoko unibertsitateak, eta ezarri egin zituen eredu berriak. Ekonomiaren kontrola hartu zuen, hola, bere jendea kokatu zuen gobernuan bereziki hezkuntza eta ekonomia, eta bertakoen adierazpen kulturalak debekatu egin zituen. Ezaugarri horiek dira hizkuntza, hau da, herri baten identitatea zapuztu nahi dutenen hizkuntza politikaren ezaugarriak dira. Eta ikusten bari baduzu, ezaugarri horiek oso ezagunak dira gora arte, ez da? Ikus daiteke garbi nola, ja, kartela botan bertan ere, azten da alemanaren presentzia, lehentasunez eta bat. Hau da, ordezkartze prozesua, azten da Heideritzen eskutik Txekoslovak. Azkar-azkar joan naiz Torrealdeiren liburu bertzera, ez da? Eta esan dugu, no, Heideritzek hori egin zuen nahi, baina hemen zein da aplikatzen zuten politika. Eta ikusten bali baduzu, bereziki Frankoren garaian, aplikatzen da politika bera, ez da? Bat konsideratzen da ofizial, besteari etzai operarik ematen eskuntzan sartzeko, boteria eskuratzen dute, gure adierazpen kulturalak debekatu egiten dituzte, arauz eta isunaz lortzen dute haiek nagusitzea. Hizkuntza gatazkak, eta konzeptu oso importantea da, eta markatuko du ez bakarri gure iragana, baizik eta gure etorkizuna ere bai, hizkuntza gatazkak bete dira botere gatazkak. Ez dago hizkuntza gatazkarik, ez bat dago botere gatazkari. Eta beti hasten dira, komentatu dugun bezala, ez da? Ba dugu indarra bat, botere eskuratzen duena, eta horrek ezartzen ditu, aplikatzen du hizkuntza politika bat, eta hizkuntza politika horren ondorioa da, herri horren desagertze, ez fizikoa, baina bai bere ezaugarri eta bai, hizkuntza eta lore kulturalea. Beraz, esan diteke, txekoek eta eslovakoek izan dutela suertea, ez da? Izan zuten suertea, gatu zutela gogera. Eta ondorioz, han egon ziren denboran zehar, ez zuten denboran nahikorik izan ordezkatzeak burutzeko. Baina hemen, hemen politika hori izan dugu ez soilik Frankoren garaian, Torrealdearen liburutik egiten bali badugu tira, ikusiko dugu lehenago ere politika, hizkuntza politikak dituela konstante. Gehi, beste bat, Heideritzek egin izan ezin zuena, baina hemen egin zena, da masa mugimendua. Datu bat, 1972-1978 Euskal Herrira etorri ziren Espainiako estatutik 169.000 pertsona. 1978-1995 leku beretik 124.000. Osotara, ia 300.000 pertsona. Guk euskaldunak 180.000 gara orain. Beraz, elebakarren ekarpena, bada ere modu bat,
hizkuntza gutxartzeko. Eta hori ez da behar bezain ongi aztertua izan, ezta? Estatutik izan dugun uholdeak zertzen olako eragina izan duen gure hizkuntzako. Nafarroari begira datu batzu. Datu, gaur egungo datu batzu. 2011an esatu baterako, inkesten arabera, 62.977 euskaldun gara. Inkesta soziolinguistikoaren arabera. Estatuan sortuak, 82.685. Gehiago dira, estatuan, Espainiako estatuan, sortutakoak eta Nafarro bizi direnak, gu, azkeneko 30 urte hauetan egin dugun aleginari esker, lortu ahal izan dugun euskaldun kopurua. Beraz, hizkuntza politikak ezaugarri hauek ditu. Badago nahia desagerpenerako, suntsiketarako, eta hizkuntza politikak ezaugarri horiek ditu. Zer pasatzen da, behin botere parte bat eskuratzen dugunean. Hor dago, bueno, interesantzia den momenturik importantea, ezta? Botere gatazka ere neurrian, botere horrekek ere eragiten dute. Segurazki agertu zarete argazki horrekin, ez? Bilinguismo es libertad. Uste hemen ez zaio entzuten diskurso hori Alderdi Popularrari. Ez dira agertzen kalean esanez hori hori da behar dela. Ez dela ikusi aurten bertan izan ditugun ez dagoela Eusko Jaurlaritzan, pues, dekretuaren harira, ez zera ez, gaur sozioekonomikoan aplikatu zen dekretuaren harira eta bat, ez da? Hau da, boterea erabiltzen den neurrian, danak ukatzen dira horrekiko, eta bakoitzak diskursoak ere egituratzen ditu horren arabera. Beraz, hizkuntza gatazkak botere gatazkak dira, kasu guztietan. Eta ezinbestekoa da boterearen erabilera hori buelta eman izateko. Hori nire ustez, lehendabiziko gauza importantea da. Behin iristen direnean gure mailara, hasten dira eratzen diskurso bat oso beretzen. Adibidez, no es cierto que alguien o algo en particular haya sido culpable de que el euskera sea entre nosotros una lengua menor o minoritaria. El gradual abandono de sus propios hablantes, que libremente, a medida que no les servía como medio de comunicación, lo fueron dejando en desuso, ¿a quién pedir responsabilidades? ¿A los factores impersonales que lo causaron? Beste idea bat. Eso que en la etapa anterior no se dejaba hablar vasco en las escuelas no es verdad, porque el vasco se ha conservado a pesar de lo que está diciendo. La gente que sabe vasco lo ha hablado durante 40 años y la que no lo aprendió fue sencillamente porque no le dio la gana. Behin, ordezkatze prozesua eramaten duenean, ia bukaerara, historiaren ukazioa zabaltzen dute. Eta nire ustez mitu hau, bukatu behar da mitu honekin, mitu hori aurre egin behar zaio, ez jaun andreo. Iritsi bali magara guen honetara, une honetan gure hizkuntza komunitateak bali baditu dituen arazoak, baditu aplikatu zaionako hizkuntza politika anker bat urte askotan zehar. Beraz, hori da, desmontatu behar nuen lehen mitua. Bigarren mitua. Hizkuntza politika bakarrik egiten da autonomiatan, elkarte autonomoetan gure zentuken bezan da. Ez. Hizkuntza politika estatuek ere egiten dute gaur egun. Eta mito hori ere desegin behar dugu kosta da kosta. Hizkuntza politika beti dago. Erabaki bat hartzen dugunean eta hartzen ez dugunean. Egiten dugunean eta ez dugunean egiten. Hizkuntza politika saihestu ezina da, beti dago. Erabakitzen baldin badugu kartel bat bi hizkuntzatan ateratzea, egiten ari gara hizkuntza politika. Bai, erabakitzen baldin badugu hizkuntza bakarra erabiltzea, ere bai. Bai, beraz, hizkuntza politika saihestu ezina da. Eta horren kontzientzia hartu behar dugu, ze askotan iruditzen zaigu, historiaren gatibu garelako, iruditzen zaigu, hizkuntza politika soilik dela euskararen aldekoa. Haien badela neutroa, haiek ez dutela hizkuntza politika. Eta, gure ustez, mito honekin bukatu beharra dago. Historikoki hizkuntzarekin egin diguten horrek, izugarrizko eragin emozionalak ditu. Izugarrizko eragin emozionalak ditu. Herri bezala markatu gertu. Etengabeko humilazioa, irria, trufa, horre danak, ezin bestean herri bat markatzen du, jendea bera markatzen du.
kaltetzen du, jendea izan da kaltetua. Eta kalte horrek irauten du, baita zapalkuntza desagertzen denean ere, ezta? Baditu bizita Bernard Joan Imarirena, Generalitateko Hizkuntza Politikaren arduraduna izan dakoarena, nire ustez oso interesgarriak direna eta irakurriko izkizuet benetan interesgarrienako. Psikologia sozialeko hainbat esperimentuk erakusten digute gizakiok mina sortzen diguten gauzetatik ies egiteko eta atsegina bilatzeko joera dugula. Eta minetik ies egin ez ezik, gure jokaera guztiz baldintzatu dezaketen arrastu indartsuak uzten ditu minak gure gana. Urtetako mina pairatu dugu hizkuntzaren historiarekin. Eta oinaze gorra nahi bali bat duzu. Neurrati batez, beste violentzia adierazpide batzuk izaten dute oihartzun handiagoa, hizkuntzan gaineko bortxak ez du horrelako adierazpiderik, baina uzten du oinaze sakon. Gehiago dio, esan dezakegu gure jokaera jakin batengatik sistematikoki input negatibo bat jasotzen badugu, jokaera hori alde batera utziko dugun unea iritsiko dela. Hortaz, kontuan hartu behar dugu hizkuntza komunitate jakin batzuetako gizabanakoek beren hizkuntza erabiltzeko jarrera negatibo jakin batzuk hizkuntzaren erabilera hainbat urtetan, hamarkadatan edo mendetan zapaldu izanaren ondorio direla. Hautengo udan, ez da baila potentea egon da erabilaren inguruan. Erabiltzen dugun, ez dugun erabiltzen, datuak gora, datuak bera, ezagutza tasa dugu, ezagutza tasak ez datorrena bat dugun erabilera tasarekin. Honetaz, ez zer gutxi izan da. Zer nolako humilazioa sentitzen dugun, gaur egun, oraindik ere, hogeita bat garren mendean, ikusten dugunean, euskara erabili nahi dugula eta ezin dugula, hori nekez konta daiteke. Gaur bertan, gure enpresa batek azkenekoz etiketatu du produktu bat euskara hutsez, eta zer nolako presioa mantentzen den oraindik ere, ezta? Hizkuntza politika beti dago, hizkuntza politika saihestu ezina da. Beraz, gure historiaren zama dugun neurrian, eta horrela begira jarrita, zer nola jokatu behar dugu, ezta? Historia hurbila da, azkeneko eta hamar urte hauetan egin duguna, baina historia beti ere. Eta hori azaltzeko, irudi honekin uste dut, irudi hau baliatuz, lortuko dut da. Normalizazio prozesu batek, berriro, bere berezko egoerara bueltatzeko asmoa duen prozesu batek, lau zutan behizan behar ditu. Lauak behar ditu. Lauak. Ez da nahikoa bat bai iru ez, bi bai bi ez. Lau horiek ganean eraiki behar da normalizazio prozesu bat. Bat, korpus juridikoa. Jaun andreok, boterea erabili gabe ez dago normalizaziorik. Hartu behar ditugu neurriak, hartu behar ditugu erabakiak, abian jarri behar ditugu plantilak. Boterea erabili beharra dago, boterea erabiliz kendu ziguten, boterea erabiliz berreskuratu behar dugu. Ba, bi, plangintza. Hizkuntza politika ez da ulertzen plangintzari gabe. Hizkuntza politika beti da politika planifikatua. Beti da politika planifikatua. Azkeneko urte hauetan, egon dira planifikazioak, baina planifikazio horiek nagusiki urte egin dute haien zehaztapenetan, ez da? Elburu eta epe zehatzik gabeko plangintzak izan dira kasu askotan. Eta kasu askotan haien artean ere, loturak eta bera izan dituzte. Plangintza behar da, herri mailako plangintza, lehendabizi, ardatza den plangintza bat, gero egokitzen dena lekuan lekuko realitatetan, ez da? Beraz, plangintza da, megarren zutan behar. Izin izango da hizkuntza normalizatu, baliabideak eskinin gabe. Baliabideak saihestu ezinak dira, inbertitu beharra dago, inbertitu ez gastatu, inbertitu beharra dago, hizkuntza bultadadin bere jatorrizko egoerara. Eta laugarrena, segurazki poz haundiena eman diguna azkeneko urtagoetan. Herri gogua, herriak ez badu nahi, jendeak ez badu atxikitzen, jendeak ez badu behar den bizi indarra erakusten, ez da hau hizkuntza normalizatzerik.
Zutabe horien artean, segurazki azken hau, izango da importantena, ez da, herria, eman behar dio sustengoa. Baina sustengo hori ez da doakoa, eta sustengo hori ez da betirako, bai? Ezin da prozeso bat berreun urte zultzatu. Bos minutu? Esaten nahi nintzen hori, herri gogoa funtsezkoa dela, ezta? Herri gogoa ez dela doakoa, elikatu behar bat dagoela, atoz belaunaldi berriak, eta horiei ere, azaldun behar zaie, hori historikoa nondik atozen, nora joan egun, eta benetan herri oso baten parte hartzea behar da. Beraz, lau zutabe horien gainean eraiki behar da. Denborarengatik ez dut aukerarik izango komentatzeko ezaugarriak zein diren, baina testuan duzue, pagonez pasatzen, horiek gutxienez izendatzeko, ezta? Behar dugu hizkuntza politika koordinatu bat, ez da nahikoa administrazio nagusiek bakarrik egitea, edo gure udalak egitea, edo gure udalak eta ondokoak, ez. Herri oso bati dagokion lana da. Beraz, administrazio guztiek egitea dute. Toki administraziotik, administrazio nagusiaino. Ezin da prozesua desorekatu. Gaur egun prozesua desorekatua dugu. Hau da, sortzen ari gara euskalduna, baina ez diogu aukerarik ematen bere euskalduntasuna gizartean garatzeko. Esan liteke, euskaldun ekarpena egiten duten elementuak ari direla funtzionatzen, bai familia transizioa, bai euskalduntza zorretatzea, bai hezkuntza sistema, baina espazioek, gizarte espazioek erdaldundu egiten dituzte nekez euskalduntak horiek, ez da? Beraz, hori nolabait horrekatu behar da. Elburu eta epe zehatzak. Elburu eta epe zehatzak. Aztertzen baldin baduzue, azkeneko 30 urte hauetan, sortu den arkitektura juridikoa, hizkuntzarekin erlazioa duena, erabat beteta dago, arian-arian, emeki-emeki, progresibotasuna, konzeptu horiekin, ez da? Hizkuntza politika berez definizioz da progresiboa, definizioz. Baina horrek ez ditu baztertzen elburu eta epezatzen. Jakin behar dugu, noiz zer lortu behar dugu, eta horretarak ematen dugu progresioa, ez da? Baliabideak, behar dira, eta gaur egun, inbertitzen ari direnak ez dira nahikoa, zer esango dugu nagoratik. Erortzen ari denak, ez da? Norbanakoak eta espazioak, prozesua dugu desorekatua. Prozesua dugu desorekatua. Gaur egun, esan dugu bezala, ekarpen berri horiek badatoz, baina ez dute bilatzen gizartean akomodo egokiri. Eta horrek sortzen dizkidu problema zuelatzen. Koordinazioa. Instituzioak eta eragilen artean, ez bakarrik euskalgintzarekin. Euskalgintzarekin ezin bestez, azken finean, lanatzen egiten denako, ez da? Baina ez bakarrik, gaur egun koordinazioa ez da behar bezan duena. Ez diretzat, herri hau normalizatzeko moduko, ez da? Ikuspegi osoa izan behar dugu, esaten digute gaur, bai, ez dugu pediatra euskaldunik. Hemen ospitaleari izan ginoen kepa lortzaren kasua eta eskai, claro, ez dago dermatologo euskaldunik. Herri bezala, frakasoa da. Inork ez du aurre ikusi, 2009 urtean pediatra euskaldunak garri dituela. Behar zen, gure universitateetatik lanera, gure universitateetatik lanera egiten ditugu deialdiak, gure hizkuntza ezagutzen ez duten beste pertsona batzuk, gureak badoazen bitartean beste lugu batzuta. Hori, herri bezala frakaso bat, ezta? Ikuspegi osoa izan behar dugu, hemen hartzen dugun erabakiak ondorio bat du beste honetan, beti. Erabaki guztiak daude haien artean estuki harremanatu, ezta? Hau, botu bat da, boterea, benetako boterea. Guk eta ez beste inor erabaki behar du zer nolako hizkuntza politika egin beharko dugu. Guk eta gaur egun ez da hori gertatzen ari. Gaur egun dugun errealitatea da, neurri ausartak hartu ditugunean, badatu zena, eta legitea jartzizkigute, esaten digute hori zindela, beste zindela, ikusi beterik ez dago, Katalunian
zera berriarekin, estatutu berriarekin gertatu zizaien, ez da? Estatusa orekatu nahian ezagutu beharra ezarri zuten estatutuan, haien herritarreko onartu zuten, eta estatuak kendu egin dira, ez da? Eustez, beretan, hizkuntza bat organizatzeko, bukatuko dut horrengoak. Lau zutan esan dizuet, baina bost dira. Bosgarren da utzi dut bukarerako. Ezin izango dut honetan hitz egin, baina uste dut debate importantea izaten ari dela gure artean, eta segurazki urrengo urtetan izango da komunikazioa. Ez dago aldaketa sozialik, pentsamendu eta jarrera aldaketarik gabe. Gaur egun euskararen inguruan ditugun pentsamendu dominante horiek ez digute ematen behar dugun indarra prozeso burutzeko. Beste gauza batzuk pentsatzen hasi behar dugu. Eta soilik komunikazio lan koordinatua, ordenatua eta estrategikoa izan daiteke klabea benetan gauzera ikorrak. Pentsatzen dut gero gara da galdera bat beste. Txiko dut.